asko daukagun jokoan. Eta garaipena gure esku dago. Guztion esku. Aurrera bada, Elorrio, aurrera bildu eta aurrera Idoia gure hurrengo alkateza eta hurrengo gobernu taldea. Aurrera bilduko ordezkariak. Txalo beroa da nahi. Kaixo eta arratsalde on denoi. Gaurkoa da Elorrio eta Euskal Herriarentzako ahaztu ezineko eguna. Eta inork ez desan zalantzarik izan, ozen egingo dut berba. Gaur, Elorrioko plazan bildu gara. Bide luzea eta oztopoz beteta izan dugu orain artekoa. Demokrazia maite ez dutenek ezarritako ezi guztiak saltatu egin ditugu. Bihurguneak bata bestaren atzean gainditu. Eta korrika bat bailitzan, egunez eta gauez, tipitapa ibili gara han eta hemen Euskal Herriko herri guztietan. Izkutatu barik, gaurko helmugara iristeko. Hemen, jende aurrean, benetako demokraziaren lekikoa plaza honetara ekartzeko eta mezu argi batekin. Beldur dira, herri honetako etsaiak beldur dira. Beldurra diote demokraziari. Beldurra diote eztabaidari. Beldurra diote eurena ez den proiektuari. Beldurra diote independentismoari. Jakin badakite, herri honek nahiko esan duela. Herri honek jada hautua egin duela, eta bere hautua bere buruaren jabe izatea dela. Indartsua gara, herriko jendea garelako. Herriko jendearekin denbora pasatzen dugulako. Herriko jendearekin lana egiten dugulako. Eta herriarentzat lan egiteko gogoz eta herrikaz gaudelako. Herrigintza bide luzea dela badakigulako. Eta kontziente garelako, lan handia dugula aurretik. Hori bai, denbora honetan ikusi dugu, zelan beste batzuk, euren burua abertzaletzat dutenek, beste alde batera begira egon direla. Zelan ez duten euren indarrak batu. Zelan euren interesei baino ez dieten begiratu. Zelan ibili diren aitzakiak bata besteren ostean jarri eta jarri. Zelan ibili diren rubalkadaren lagun, berarekin batzartu, berarekin endredoetan ibili, bera amaraunean jauzi, eta orain itzuraz beldurtu egin dira. Jakin, badakitelako euren bidea eta aukeratu duten bide lagunak ez direnik zintzo. Gurea da herri honen eraikuntzarako bermea. Guk ez dugu herri hau salduko. Guk ez diogu herri honen etorkizunaren alde lana egiten duenari inolako aterik itziko. Gure eskaintza zintzoa eta zabala da. Gure eskaintza xumea da. Gure eskaintza lanerako grina da. Gure eskaintza herritartasuna da. Gure eskaintza bidea elkarrekin egiteko gonbitea da. Gure eskaintza abertzale eta horrelako jok biltzea da. Herri aske bat egiteko, herri hobe bat izateko, guztiontzako lekua duen herri bat izan dadin, denok biltzeko eta bizitzeko herri bat. Hori da Bilduren gizon emakumeon eskaintza eta konpromisoa. Hori da guztiok lan eta egin behar duguna. Eta gauza bat argi daukagu, zuen parte hartze, implikazio eta konpromisoa ezinbestekoak izango direla gu hemen egoteko eta Elorrio hobetzen jarraitzeko. Gora Elorrio, gora Euskal Herria eta gora Bildu!